Hola. Hablo un poco español, pero dar mi presentación en inglés es mejor para todo. Yo soy Philip. My name is Philip Franks. I work for the Internet Newsroom for het Belang van Limburg. It's a Belgian newspaper. I'm going to talk about our hyperlocal project. Some of you may already know it. Afterwards, I'm going to talk about the way we formed... Gero, komunitatea hitz egin nahi dizuet. Alegia nola lortzen dugun herritarrek informazioa bialtzea, irudia bialtzea, bideoak bialtzea. Bideoari buruz hitz egingo dizuet, batzuk guk egiten ditugu, guk euro sortzen ditugu, beste batzuk kanpotik lortzen ditugu gure irakurleengandik. Ondoren erronkak aipatuko ditut, ez bakarrikan teknologiaren aldetik, baita irakurlei dagozkienez, nortzuk izango dira etorkizuneko gure irakurleak, eta azkenik adierazi nahi dizuet nola lan egiten dugun gailu mugikorrekin. Hasteko, hitz batzuk esan nahi nituzke gure probintziari buruz. Hor, Belgikako mapa ikusiko duzue, eta gure probintzia da Limburg, eta Flandriar probintzia da, Flandriar hizkerakoa, kapital Hasselt da, hiriburua Hasselt da, eta probintzia txikia gara, gure populazio guztira 877.000koa da. Adibidez, Bruselan milioi bat baino gehiago, milioi bat biztanle baino gehiago dago, beraz gure probintzia txikia da. Alemaniatik gertu gaude, Herbeidatik gertu gaude, hor gaude beraz kokatuta. Hyperlocal edo hiperlokal proiektuari buruz zertxo baita esan nahi nuke. Bueno, hemen daukazue, gure egunkari bat, ikusi nahi baduzue, pasatu nahi baldin baduzue. 2011an abiatu genuen Hyperlocal proiektua, hasiera Het Belang van deitu genion, eta herri bakoitzarentzat edo hiri bakoitzarentzat horrelako gehigarri berezi bat geneukan. Astekari horietako bakoitzari edo gehigarri bakoitzari bere izena ematen zaio, ez? Donosti edo Bilbori emango litzaioken bezala, hau ere horrela zen. Saiatu gara, 48 komunitate sortzen, 48 hiri ditugulako gure probintzian. Horretarako 48 webgune sortu ditugu, eta horretara hurbildu nintzen. Hemen ikusten duzue adibidez, gehigarri bat Het Belang van Burkant, hiri horri dagokiona, hor ezkerraldian ikusten duzue, egunkarian dagoen gehigarria, eta eskuinaldean webguneko atala ikusten duzue, hiri horri berari dagokiona. Ikusten duzuen bezala hor albisteak oso lokalak dira, oso tokikoak. Albiste horiek jasotzen ditugu, irakurleek beraie bialtzen dizkigutelako. Albiste ehiztaria deitzen diegu, albistea biltzen dizkiguten hoiei, eta erakundeak izaten dira edo taldeak izaten dira, kirol elkarteak edo bestelako barakakoak ere bai. Lanean hasi ginean, proiektu lokal honekin lanean hasi ginean, lortu nahi genuena zen jendearentzako albisteak lortzea, baino jendeak bidalitakoak. 2011 urte horren aurretik herritar kazetari asko zeuden, eta albisteak bialtzen zituzten, baino era ezberdinetan. Webgunera bialtzen zituzten, adibidez, edo eta e-mailez jasotzen genituen, postabidez ere bai, baina sistema bat sortu genuen, eta ondorioz argazkiak edo bideoak zuzenean kargatu
kargatuko zituzten aurrerantzean, horiek zuzenean gu jasoko genituen, eta geroan 5-6 lagunek 5-6 gazetarik artikulu horiek aztertzen ditugu, etengabe aztertzen ditugu artikulu horiek, adibidez egunean 8 orduz, eta artikulu horiek ondoren, moderazio lan horren ondoren webgunera bidaltzen ditugu. Zehatzago esateko, hemen ikusten duzue nola benetako kazetari batek sortu duen albiste hori, eta hor beste aldean, eskuin aldean, jendeak bidalitakoak ikusten dituzue. Irakurlek bidalitakoak, inguruko hiriei buruzko albistea duzkago hor, berago jozkero, hor agenda bat ikusiko zenukete, eskela batzuk, hilberriak ere bai, horretara egokituta, hiri bakoitzaren horrira egokituta daude albiste horiek. Hemen aukera komertzialak ikusi zituzten marketing sailetakoak, adibidez, denda batek, tokian tokiko denda batek 2 lankide baldin baditu, 2 langile baldin baditu, eta iragarki bat bidali nahi baldin baditu gure egunkari handirako, hori garesti gertatzen zaie. Beraz, beraiek ez daukate inolako interesik herrialdeko iparraldeko jendearen gana iristeko, adibidez. Orduan, guk zer eskaini genien? Iragarkiak txertatzea, gure gehigarrietan iragarkiak txertatzea. Hemen adibidez, ikusten duzue hiri bakoitzerako artikulu batzuk dauzkagula, baino baita ere iragarki batzuk, kanpaina batzuk, eta esan bezala denda txikietarako edo enpresa txikietarako horrek balio zuela ikusi genuen. Honako gaia sortu zen orduan, nola konbentzitu jende hori gure webgunera jo dezan eta iragarkiak ekar ditzan. Guk izen bat daukagu, eta gure probintzian albiste hitza, informazio hitza zuzenean gure agerkariarekin lotzen dute, Belang Van ekin. Irakurle guztien 85% gure egunkaria irakurtzen du. Gure probintziako 40% ere webgunera joko luke. Beraz, hasieran izen hori geneukan eta gugana jotzen zuen jendeak, baina hasierako urtean jendearen gana jo genuen guk gere. Ni zuzenean joan nintzen, personalki bisitak egin izkien, esen nintzen beraiekin, hitz egin nuen, eta jendeak kontatu egiten ziren, begira, hau gertatu da eta nik irudi hau hartu dut, eta nik esan behar dien, ez, gure sistema erabili behar duzue. Beraz, kargatu ezazu zure irudi hori, eta orduan guk ikusiko dugu, albistea, zuzenduko dugu, eta gero guk geuk argitaratuko dugu gure webgunean. Eta behar bada, gehigarrian azalduko da zure albiste hori ostiralean. Horrela lan egin genuen hasiera hartan. Urtebete pasatu zen, eta lortu genuen 7.000 lagun albisteen ehiztari bihurtzea. Alegia, albiste horiek guri bidal artikulu horiek guri bialtzea, eta gero guk hori lantzeak. Handik 3-4 urtera, 12.000 baino gehiago bihurtu ziren, eta aurtengo urrian kopuru hori 16.500 baino gehiagokoa zen, eta 500 albiste bidaltzen dizkigute egunero. Egia da 500 artikulu horiek ez direla
gero argitaratuko noski. 5-6 kazetari gaude eduki horiek errebisatzen, eta noski, horietako batzuk argitaratuko dira beste batzuk, ez. Gure webgunean argitaratzen ditugu, beraz, albiste horiek eta ostiralero gehigarri bat argitaratzen dugu, horrelako gehigarri bat eskualde osorako, baina noski papera garestia da eta klasterrak sortu ditugu biztanle kopuruaren arabera. Ni adibidez eskualde honetan bizi naiz, eta bertan basoak dauzkagu, soroak dauzkagu, jende asko ez, horregatikan hiri asko batera jartzen ditugu. Kasu honetan adibidez, Garri honen kasuan, beste eskualde honetarako sortzen ditugu, eta bertan 7 hiri txiki hartzen ditugu, eta hor aurkituko ditugu inguru horretako argazkiak edo artikuluak, irakurleek bidalitakoak noski. Jendeiarentzat hori nahikoa da. Atzo norbait galdetu zidan, nola konbentzitzen duzue jendea artikuluak idazten hasteko. Bueno, jende askorentzat nahikoa da beraien albiste hori gero publikatzea, argitaratzea. Ze jende askok webgunean egon nahi du, agertu nahi du, eta adibidez beraien kirol taldeaz hitz egin nahi dute, nolako gauzak egiten dituzte, adibidez kultur arloan, kultur taldeekin. Beraz, ez diogu inori txek bat eman behar, ez dakit film bat ikus dezaten eta horrela lortu artikuluak idaztea, ez dago inolako beharrik beraiek egiten dute. Beraz, gehigarri buruz horixe azaldu nahi nizuen. Ikusten duzuen bezala, hor dituzue gure gehigarri guztiak, gaurko egunkari ekarriko bainizu, eta nahi bat duzue gero erakutsiko dizuet, nire smartphonean. Gaurko egunkarian, probintziaren hegoaldean, iparraldekoaren oso antzekoa da, baina gehigarrian, barruan aurkiko duzun gehigarri berde hori ezberdina izango da zure eskualdaren arabera. Eta horrela egin du bere ibilbidea Hyperlocal proiektuak azken 5 urteotan, hori izan da bilakaera. Guk komunitate bat daukagu gure izenaren inguruan sortu dena. Goienako jendeari erakutsi nien atzo, nola zenbakiak erreparatzen diegunean, webgunearen erabilerari dagokienez, 25-30 sare sozialetatik etortzen dira, Facebooketik, baina 60-tik gora, 60-tik gora gure webgunera dator, ez? Beraz, gure helbidea sartzen dute eta hor ikusten dituzten, nahi dituzten eskura dauden artikuluak. Orain erakutsiko banizue, modu berean funtzionatuko luke, hemen irudi honetan ikusten duzuen bezalaxe. Horrela lortzen dugu jendeak gure egunkaria erosten jarrai dezan eta gure webgunera jotzen jarrai dezaten. Joan den urtean, markatu kuota, market share-a, 48%koa, baita 50-50-ra ere. Gu beti saiatzen gara gure probintzian lehen edabidea izaten. Eta nola egiten dugu hori? Jendearen bizitzaren fase edo garai ezberdinetan guztietan presente egon nahi dugu, leku hartu nahi dugu. Ze bilatzen duguna da beraien argazki bat izatea edo beraien guraso, aitona, amonen argazkiak izatea, baina paperean izatea. Ben ikusten duzue haur txikien gehigarri berezi bat egiten dugu otsailaren hasieran.
Beraz, urtarrilean webgunean atal bat zabaltzen dugu eta jendeari eskatzen diogu horra eramateko, hor kargatzeko beraien aurren, aur txikien argazkiak, aurreko urtean jaiotakoen irudiak. Aurten 2016an jaiotako aurren irudiak jaso genituen. Limburgeko gurasoek bidaliak. Bertakoak edo bertan sortutakoak. Beraz, hau atal berezia da, gehigarri berezia da, bat daukagu gainera neskentzako eta beste bat mutilentzako. Zergatik, azkenean sona gehiagi hartu zuelako, arrakasta gehiagi izan zuelako, eta joan den urteko zenbakiak ustet izan zirela 7.000-8.000 aurren irudia jaso genituela. Eta horregatik bi gehigarri ezberdin sortu genituen. 7.000-8.000 argazki ditugu, beraz, aur jaio berri hoienak. Online sortutako argazki albumak ere badauzkagu, eta hor informazioa aurkituko duzu, irudia, aurraren izena, gurasoenak, eta bar. Eta norbaitek galdetuko dite zergatik egiten duzue paperean eta webgunean. Adibidez, badaukagu beste egunkari bat Antwerpeko probintziarako, erabaki zuten papereko bertsioa bertan bera uztea eta online bakarrikan eskaintzea gehigarri berezi hau aurrei zuzendutakoa. Guk ez dugu hori egin nahi izan, ze jendea kexu agertu da, jendeak paperean ikusi nahi du, ez bakarrikan web horrian. Batzutan telefono deia jasotzen ditut, eta jenteak esaten dit, ez dakit, lasterketa batera joten baldin bagara, ez? Eta bertan hartzen ditugu, ez dakit, 15.000 edo 16.000 parte hartzaileren argazkiak. Eta batzutan, deitzen didate, galdetzeko aizu, non aurkitu ditzaket nik irudi horiek, baina paperean, ez? Argitaratu da. Horregatikan, erabaki genuen, paperean eta webgunean bi eratara argitaratzea. Baditut bestelako adibideak ere. Hemen ikusten duzuen hau, ezkerreko irudi horretan aurrak ikusiko dituzue baita ere, baino lehen hezkuntzako aurrak dira. You can see over there that there were 635 628 argazki jaso genituen kasu horretan, ezta? Lehen hezkuntzako lehen mailan zeuden umeenak. Eta, argazki horiek bidali dizkigute eta webgunean jarri ditugu. Hemen beste adibide bat daukazue, lehen jaurnartzeetako argazkiak, gauza bera, jendeak argazkia bidaltzen dizkigu, maiatza ekain inguru horretan, beraien aurrek lehen jarratza egin dutelako. Edo zilekutan hartzen dituzte argazki horietan, zanideat edo nola ere egiten dituzte, eta guk argazki horiek partekatzeko aukera ematen diegu. Eta partekatzeaz hitz egiten dugunean, noski Facebook etortzen zaigun burura, ez? Horregatik guk hori erraztu egiten dugu. Online ikusi nahi baldin badituzue argazki hauek, gure lehen jaurnatzearen gehigarri horretan, beti aurkituko dute hor botoi bat nondik partekatu irudi horiek. Honek arrakasta handia dauka, batez ere jaio berrien kasuan. Fotoalbumak sortzen ditugu aurreko astean, eta hartara gehigarria, paperezko gehigarria ateratzen denean prest egoten da. Eta horren berri ematen dugu, eta jendea hasten da Googleen bilatzen, ez, non dauden beraien jaio berriak, eta bar, ez? Eta orduan, konsulta hori egiten baldin baduzue, ikusiko duzue zenbat jende ari dan beraien umeen irudiak bilatzen Googleen. Beste adibide bat, hor ezkerraldean ikusten duzue,
nola unibertsitatetik ateratako gazteak ikusten diren. Beraz, jaio berria dauzkagu, lehen hezkuntzako umeak dauzkagu, lehen jaunartzekoa dauzkagu, eta orain, hemen ikusten dituzuen hauek, 21, 22, 23 urteko gazteak dauzkagu, bueno, alperragoak ere egongo dira, eta horiek 25-26 urte izango dituzte. Hori urtean behin eskaintzen dugu, gehigarri hori urtean behin egiten dugu. Beste bat, erdiko hori, astero berri ematen dugu, ezkontzen berri ematen dugu. Astero egiten dugu hori. 10, 20 argazki etorriko zaizkigu, astero, ezkon berriena. Argazkia bialtzen digute eta testu txiki bat bialtzen dute baita ere, eta hori ikusten dute, eta gero hor eskuina aldean hilberriak ere ikusko dituzue. Oso garestia da, gehigarri hori, jendeak esan nahi izaten du, baitona hiltzait, amona hiltzait, eta horren berri eman nahi dugu gure egunkarian. Etzera joango naiz, beraz, jaio berriak, lehen hezkuntzako haurrak, bigarren hezkuntzara bidean, graduatu berriak, ezkontzak eta hilberriak. Aurrera jarraituko dut, bestelako adibideak ere badauzkagu, baino horretan utziko dugu. Komunitatea beraz sendotu nahi dugu, eta non zentratzen garagu, maila lokalean, tokian tokiko albisteetan. Papereko bertsioa daukagu eta webgunekoa ere bai, webgunean Belgikako politikari buruzko albisteak aurkituko dituzu, une honetan baita Kataluniari buruzkoak, edo showbiz arlokoak. Hori guztia aurkituko duzu gure egunkarian, gure webgunean, baina batez ere tokian tokiko informazio horretan zentratzen gara. Hona hemen adibide bat, hemen ikusten duzue artikulu nagusiak zerikusia duela gure probintziko pobrezia datuekin. Estatika sailetara jotzen dugu, gaiari buruzko datuak jasotzeko, eta ikusten dugu zeintzu diren datu horiek hiri bakoitzean. Hori Google Mapsera eramaten dugu, hor kokatzen dugu, eta horrelako zerbait ateratzen da. Hor klik egiten baldin badugu, jasoko dugu informazio zehatz hori. Eskuin aldean ikusten duzuen hori adibidez, istripu bati buruzkoa da, edota bestean esaten da jendeak nun ezkondu nahi izaten duen, ez bakarrik udaletan, udaletxetan, baita ez dakit gaztelu batean, eta horri buruz galdezkasi ginen hori legala da, ez da, zergatik nahi du jende honek gure probintzian ezkondu, ez da, beti fokoa dago gure probintzian, gure eskualdean. Aurtengo udan adibidez Bartzelonako eraso gertatu zirenean, informazio hori eman genuen, handik ordu batzutara gure probintziako jendeari deikasi nintzen banekielako haiek Bartzelonan zeudela, Bartzelonan bizi zirela eta bar, eta haien bitartez jaso genituen datu horiek, informazio hori haien bitartez jaso genuen. Beraz, gure negoziogune nagusia maila lokala da, tokian tokiko informazioa da. Gehigarri buruz hizketan nintzenean, aipatu ditut webguneak, eta hau da horietako bat, mobiletarako, mugikorretarako adibidea da. Hemen ikusten dituzue, artikulu batzuk baditugu. Hemen ikusten duzue nork bere hiria nola aukera dezake eta hortik aterako da zuri dagokizun informazioa. Gure aplikaziora joaten bazarete horri alde nagusia jasoko duzue, baina gero hor ondoan zure eskualdea, zure eskualdeko berriak aukeratzeko aukera izango duzue.
Then something about videos. Bideoari buruzko zerbait ere esan nahi nuke. Bueno, irakurtzazue lehenbizi Ayubu hori, hartzazue denbora horretarako. Yeah. Okay. I read this quote in Ken Follett's book, and it was a quote that's about a journalist living in the 60s and Bueno, 60ko hamarkadako kazetari batek esaten dituen hitzak dira, telebistak ate batera joan nahi du, Hemen esaten da, azaleko irudi batek edozein liburuk baino hobeto saltzen du. Eta hori ekarri nahi izan dut bideoaren arlora. Hori egia da bideoen kasuan are gehiago. Eta hemen ikusten dituzue zeintzuk izen diren bideoen zenbakiak 2014tik ona. Ikusten duzue, ze aldaketa gertatu diren, ze kurba sortu diren. Baina hor ikusten duzue, berdez dauden bideo horiek, eta gorriak eta horiak, horiek guztiak gure bideo erreproduzitzaile propiotik datoz kaltura izenekoak. Jasotzen ditugun edo egiten ditugun bideoa jasotzen ditugun, hor copyrightik ez daukaten bideo horiek. Kalturan biltzen ditugu. Eta gero marketing sailak iragarkietan sal ditzake. Gure kasuan 15-30 segundoko iragarkiak erosi ditzakezu eta testu txikiak ere txertatu daitezke, YouTubeen adibidez, gertatzen den bezala. 60.000 ikustaldi jasotzen ditugu egunero. Eta iragarkiak txertatzen ditugu hor. Beraz, saiatzen gara bideo horiek lortzen zertarako kaltura gure biltegi horretan txertatzeko. Kanpotik etortzen zaizkigun horiek txertatu egiten ditugu gurean, baina esan bezala kaltigoako biltegi horretatik lan egiten dugu. Kasu honetan ikusten duzuen hori bendala 2 astekoak dira, gazte mugimenduei buruzkoa da, eta lankideak zenbait hiritara jo zuten, bertan irudiak jaso zituzten, ikusi zuten nola gazteak nola joeten diren eskolara, ze uniformera ematen dituzten, nola gozaltzen duten, eskolara joan aurretikan eta bar, eta bar. Eta ez dakit hemen eskatu zitzaien, beraien izen berezia edo ez izena azaltzeko eskatzen zitzaion, kasu honetan dantzan dabilen gorila bat, eta eskatu zitzaien hori azaltzeko, nola azaldu zuten dantza eginez. Eta hori horrela egiten dugu, astean behin edo egin ohi dugu, bestelako formato batean ekartzen dizkiogu albistea jendeari, batez ere gazte jendeari. Esan bezala, kalturan dauzkagu bideo horiek eta hor dauzkagu iragarkiak. Eta nola jasotzen ditugu bideo horiek? Hasieran gure argazkilariak izaten genituen. Ez zan prozesu erraza, ez dizuet horri buruzko gezurrik esango. Argazkilariek transformatu egin behar zuten produktu hori, ez da erraza hori egitea. Elkarrizketa bat egitera dijoazenean, eskatzen zaie argazkiak ateratzea, baina baita bideoa ere. Eta beraz, aldaketa hori ez da erraza egiten eta oraindikan hortan ari gara. Bideo kazetariak ere baditugu, eta bideoiek lantzeko gela bat ere badaukagu. 10 bat lagun aritzen dira lan horretan, bideo sailan aritzen dira lanean. Eta, titulo ezberdinak
lantzen dituzte, bi egunkari nagusi dauzkagu eskualdean, gero badauzkagu beste intelektualagoa diran beste batzuk, eta gero herrikoiagoa diren beste zenbait ere bai. Eta, bideo kazetari horiek horietarako guztietarako lortzen dituzte materialak. Denbora guztian edo etengabeko lana da beraz bideoen gainean egiten duguna, baina kanpotik ere lortzen ditugu. Freelance moduan lan egiten duen jendeak ere badaukagu. Eta informazio saioak antolatzen ditugu, kazetariei zuzendutakoak. Hemen erdiko irudi horretan ikusten duguna da, kirol arloko burua ikusten dugu, adibidez futbol txapelketara Europakotara joan zenean, eskatu genion iritzia emateko Italiaren kontrako partidari buruzkoa, ezta? Eta orduan berak aholku batzuk eman zizkigun nola jaso beharko genukeen informazio hori, behin baino gehiagotan saiatu behar dugu, hori modu gokian egiten, baina oraintxe funtzionatzen ari da, bideo horiek funtzionatzen ari dira. Ez da inerraza jendea konbentzitzea horrelako iritziak edo bideo batean ikustea. Badirudi gehiago gustatzen zaiela hori idatziz ikustea. Ez dakit, ezberdina gertatzen zaio jendeari hori ikustea. Facebooken, bai, baina bestela, ez dakit zergatik gurean, ez dakit, ez dago azalpenik horretarako, baina badirudi hala dela. Errazago zaie irakurtzea, bideoak ikustea, baina. Gure kazetariei eskatu genien, horrelako bideoak ere eskaintzea, ez? Horrelako beste zerbitzu bat eskaintzeko gure irakurlei. Edukiak lortzeko beste modu bat ere badago, eta da beste kanpoko kolaboratzaileekin lan egitea, YouTubeekin adibidez. Eta, horri buruz gehiago esango dizuet aurrerago. Hemen copyright kontuak ez dituzten materiala behar ditugu, ez dugu inoiz horrelako arazorik izan horri buruz. Eta aurtengo joan den udatik aurrera partiden inguruan gauza berri bat sartu dugu, alegia partida martxan dagoen bitartean ez ditugu irudi horiek eskaini. Espainian adibidez diru asko dago futbol profesionalaren inguruan eta telebista konpainia handiek eskubideak erosiko dituzte, baina gure kasuan ia momentuan eskaintzeko modua aurkitu dugu. Joan den urtean Bilborekin jokatu zuen talde hori ikusten duzu hor. Belgikako ligan jokatzen dutenean, guk doako zerbitzu bat eskaintzen diogu irakurleari, partida hori ikusi alizateko, hemengo atal honetan ikusten dugu hori, baina erregistratuta baldin bat zaude, izen emanda baldin bat zaude, arpiduna baldin bat zara, paperezkoa eta webgunekoa baldin bat zara, horre titularra jasoko dituzu, ikusten da adibidez nola ia gola egin zuen alako jokalarik, eta hori jasotzen duzu eta handik 2-3 minutura webgunean ikusiko duzu. Oso denbora gutxi pasatzen da, beraz, gertatzen den horren eta horren berri emataren tartean. Horrelako bideo txikiak, mikrobideoak eskaintzen ditugu, beraz? Gure bideo areto horretatik. Aipatu dut baita ere irakurlei bideoak eskaintzen dizkiegula. Eta hemen ikusten duzue atala, horiek jasotzeko atala.
Horrelako atal bat sortzea ez da zaila, ez da bereziki zaila, niretzako bai, baina dakitenentzako, adituentzako ez. Zeintzan gure erronka, legearen arloa, ze irakurlei bideoiek eskatzen baldin badizkietzu, hor ziurrenik atzean beste gauza batzuk egongo direla eta behar bada jendeak ez duela kamera aurrean agertu nahiko. Kamera profesional bat baldin bazara hori badakizu eta orduan atzeko aldea ez dezu erakutsiko elkarrizketa egiten ari zaren bitartean, baina noski irakurlek ez dituzte aragoiek ezagutzen. Hemen ikusten duze oso letra txikian nola agertzen diren hor baldintzak, ezta, eta horiek onartu egin behar dira bideoa bidali horretikan. Esan bezala, atal honetan jasotzen ditugu bideoa YouTubeen egingo litzateken bezalaxe, eta gero koltigara bidaltzen dira, horiek jasotzen ditugu, horiek lantzen ditugu edo ikuskatzen ditugu, eta gero online jartzen ditugu. Joan den ekainean edo urak ibaitatik atera ziren, eta bai argazkilariak behali genitun bertara, baina noski hori etzan nahikoa, eta irakurle eskatu genien, era honetan bidal zitzatela, eta alaxe egin zuten, eta alaxe argitaratu genituen gure webgunean. Aurrerago erronkei buruz hitz egingo dut, baina hemen beste adibide bat ekarri dizuet, gure webgunekoa. Nola horko edukia gero Facebook bezalako lekuetara bidali daitezken. Hemen adibidez suteak aipatzen dira, Portugalen gertatu zirenak, edo Irlandako urakana, eta Belgikan adibidez atzo, hemen bezala 22 gradu geneuzkan, ez da, uda bezala geunden, ez da, informazio hori guztia eman genuen, baina saiatzen gara hori erakargarria egiten, bisualki erakargarriago. Eta orduan, lankide bati eskatu nion mapa bat prestatzeko. Irudi horiek guztiak ikusten dituzue, gerago ikus ditzakezue, baina esan bezala, bideoak ziren. Goienako jendeari atzo erakutsi nien. Bideoak dira, beraz. Eta hau berria da, hori egiten saiatzen ari gara. Alegia, infografia, material gehiago sortzen saiatzen ari gara bideo horiek erakusteko. Gatozen erronketara. Marketing sailak 4 adintarte edo aztertu zituen, eta horien gana iristen saiatu behar genuen. Hasteko 65 urtetik gorakoak aipatuko ditut. Horiek oso ondo ezagutzen dute gure egunkaria, eta 70 urteko edo zeinik galdetzen baldin badiozu, baldaukazu egunkari bat etxean desagoizu, bai, eta zein da, gurea, hori argi dago. Aitonek, amonek, baita Zarragoitzetan bizi direnek, denek ezagutuko dute gure egunkaria. 45 urte bitartekoek berriz, egunkaria irakurriko dute, bai, baina webgunera ere joko dute. Nik hemen galdetzen baldin badut, adibidez, ia Facebooken zaudeten, 45 urteekin, bai, denok dakigu, ez da, zer dan. Eta hortik etortzen dira askotan gure webgunera iristen direnak. Beraz, beste nonbaitetik datoz. Gero, 30-tik 45 urte bitarteko jendea daukagu, ez, neroni bezala.
jende hori oso lanpetuta ibiltzen da, astean zehar kotxe hartu edo tren hartu, eta, bueno, ez dakit 50 kilometro egin beharko ditu egunero, beraz ez dauka denborarik goizean egunkaria irakurtzeko. Besterik gabe, aurrak eskolarako prestatu, eskolara joan, gero lanera joan, eta gero azkenean hori lantokira iritsi, eta gauean ere mantzeko zerbait gertatzen zaie. Beraz, astean zer ez dauka jende horrek denborarik egunkaria irakurtzeko, baina bertsio digitala bai irakurriko dute webgunea, baina baita ere gure egunkariaren bertsio digitala. Eta jende horixe helarazi nahi izaten diegu, horrelako bertsio digital hori. Alegia, egunkaria ikus dezakezu goizean, eta gero online ikusi dezakezu bertsio digitala. Eta noski hori telefonoan kargatu dezakegu, larun batean, aurrak ez dakit beraien ekintzak egiten ari denean, edo kiroletan ari denean, orduan bai, gurasoek denbora hartzen dute egunkaria irakurtzeko. Eta non dago gure erronka nagusia? Eta ziurrenik hau izango da kasua Europako hedabide guztiekin, nola heldu beste adintarte horretara, ezta? 18-tik 30 urte bitarteko hoien gana. Ez dute egunkaririk erosten, ni ikasle nintzela duela 10 bat urte edo, bazeuden horrelako kupoitxo batzuk, gero hoien bitartez egunkariak doainik jasotzeko. Eta semestre oso batean eukiko nuen egunkaria zergatik, jende guztiak ekartzen zizkielako kupoiek, bazekitelako gustokoa nuela. Hori oain dela 10 urte gertatu zen. Oain dela 10 urte Facebook oso txikia zen oraindik, baina orain milaka, milioi lagunek erabiltzen dugu. Beraz, gazteek gaur egun ez dute egunkari fisikoa erosten, baina ez da bertsio digitala ere, saiatzen gara konbentzitzen, baina ez dute ordaindu nahi, ez da, albiste horien berri jasotzeko, eta hor dago gure erronka nagusia, ezin bait ditugu galdu. Orain galtzen baldin baditugu, 30 urterekin ere galduta izango ditugu. Horregatik erakartzen saiatu behar dugu, webgunera erakartzen saiatu behar dugu. Hartara, 30 urtetik aurrera edo umeak izaten hasten diranean eta behar bada erabakiko dutela, baietz merezi duela diru pixka bat ematea edo ordaintzea online jasotzeko albisteak. Hor dago gure erronka nagusia, erakarri egin behar ditugu, nola egingo dugu hori sare sozialen bitartez eta Facebooken bitartez lehen aipatu dudan bezala. Twitter kontu bat badaukagu, eta etengabe argitaratzen ditugu, jario bat da erabiltzen dugun sistema, automatikoki bidaltzen ditugu egun osoan zehar, baino ez dago kazetaririk hor. Bueno, adibidez, azken minutuko albiste berezia sortzen diranean, bai guk sartu gaitezke hor, baina bestela gainerakoan automatikoki funtzionatzen du. Hala ere, gure irakurleen oso portzentaia txikia etortzen da Twitterrik 0,0 bat horrelako zerbait. Belgikan intelektualek, politikariek bakarrik erabiltzen dute Twitter edo negozio buruz hitz egin nahi dutenak. Beraz, guk nagusiki Facebookekin funtzionatzen dugu, more or less 2-3 posts an hour. Orduko bizpahiru post egiten ditugu. Nola egiten dugu hori, Easy Insights bezalako programak erabiltzen ditugu,
baina hau ez da zientzia eksakto bat. Aurkituko dituzu, artikuloa nun esaten zaizu, nahizu 30 segunduro bidali post bat edo hori, baina ez da automatikoa. Ezin diozu esan kazetariari 30 minuturo bidali zerbait, ez beti utxe egingo duzu zerbait aurkituko duzu interneten eta egin dezakezun gauzarik egokiena da hori zuzenean Facebookera bidaltzea. Eta gauza bera gertatzen da bideoekin. Alegia, ezin duzu itxoin, ezin duzu itxaron, gertatzen denean bota behar dugu. Instagram kontu bat ere badaukagu, baina dakizuen bezala hor ez dira estekarik onartzen deskribapenean, egon bakarrikan jarri daiteke esteka hori, eta hor bai sartuko litzateke 18-tik 30 bitarteko gazteentzat. Orduan saiatzen gara harreman hori mantentzen, adibidez Belgikako politikari bat daukagu hemen, eta elkarrizketa bat egin genion, baina ez politikaria zelako, baizik eta politikari izan dare, aur bat ama izatera zijoalako, eta bar. Hemen edari bati buruzko informazioa daukagu, gure eskualdean oso famatua egin dana, jende asko erabiltzen du astebururo. Hemen ikusten duzuen bezala, beraz, eduki arinagoak daude. Instagramen ez dituzu azken uneko edo puripurian dauden gaiak aterako. WhatsApp ere erabiltzen dugu, modu informal batean erabiltzen dugu. Zer gertatzen da WhatsAppen? Gure aplikazioan, hori kargatzen baldin baduzue, badago botoi bat, eta hor erregistratu zaitezke, doainik gauza jasotzeko. WhatsApp edo Messenger programa bera da, eta egunean behin edo bitan guztira 6 bat artikulu edo ekartzen ditugu, baina modu informalagoan, emotikonoak ere erabiltzen ditugu. Ez dira bakarrik azken uneko edo puripurian daudenak, eta ez dira bakarrikan Instagramen bezala arinagoak, ez? Hor dago erdibideko zerbait. Azken uneko edo albiste garrantzitsuak sortzen diranean, orduan ez dugu emotikonorik edo horrelakorik erabiltzen, ez? Besterik gabe, horre esaldi bat edo ematen dugu. E-mailez ere bialtzen ditugu albisteak, adibidez 1000 laguni bialtzen badizue, horien 120 irekitzen baldin badute, pozik gaude. Baina WhatsApp erabiliz hori egiten baldin badugu, 600-700 lagun besterik ez dauzkagu izen emandakoak, aplikazio erabiltzen dutenak, baina argi dago hor 130-135 irakurtzen dituela. Izan ere, izen eman dutenak jada aplikazioan daude, orduan ez dute beste botoi batean klikatu behar. Mugikorrentzako bertsiorako prestatu dugu, horrek esan nahi du, jendea jada mugikorra erabiltzen ari da, eta hor jasotzen dutenak errazago hartu daitezke. E-mailez jasotzen direnak berriz, ez dakit, informazioa ailatzen denean, askotan ahaztu egiten zaigu, ezta? Izen eman degula hor, eta behar bada begiratu ere ez dugu egingo, ezta? Berdin gertatzen da Disneyrekin izen ematen dagoenean, ezta? Gauza bera. 6 hilabete besterik ez ditu egin, orduan ikusiko dugu zein dan bilakaera, urte batzu barru, behar bada, ikaragarri izango da. Facebooki buruz. Datu batzuk ekarri ditut, ez zaio jola zenbaki zehatzak zeintzu diren, baina ikusten duzuen bezala, hor gure publikazio ezberdinak daude, argitalpen ezberdinak dauzkagu, 10-15 dago, batzutan 20 ere igortzen da, beraz 10-10 eta 20 bitartean daude gure
zenbakiak sare sozialetatik datorren jendari dagokionez. Gehien bat Facebooketik, 97-98, baina zer gertatu zen joan den hilean? Facebookek algoritmoak aldatu egin zituela, eta horrek eragina izan zuen gure webgunean. Hor goian ikusten duzue berdez markatuta. Eta ikusten duzuen bezala, irailaren 18tik urriaren 2 ikusten dugu nola market share horiek gora egin zuen, eta zenbaki batzuk emango dizkitzuet. Ez dakit ikusiko dituzuen atzean zerrik ez, baina gure webgunearen market sharea izaten da 5% egunero. Abuztuan, adibidez, hor goian ikusten duzue 5%, 5,7, 6 egunon batean 5,1, ikusten duzue hor 5% inguruan gabiltzala. Baina, irailaren 21-22an zerbait gertatu zen Facebooken. Ikusi genuen Facebookeko zenbakiak, hor goian daudenak, laranja ageri direnean, horiek dira Facebookeko zenbakiak. Ikusten duzue? Oporretan hasi nintzen egunean, izenak nola jetxi ziren, asko jetxi ziren gainera. Mendian bera joatea bezala izan zen. Eta gauza bera gertatu zen gure market shareren datuetan. Beraz, Facebook hain bihurtu da garrantzitsua, market shareari ere eragin zioena. Abuztuan esan bezala 5% inguruan geunden. Eta hemen 4,4, hortxe, 3,9, 3,8 ere bai, beraz, market share horrek bera egin zuen. Eta nire lankide batek esan zuen bezala, algoritmo horiek droga bezala dira, ez da? Osa, ez dakizu zer daukaten barruan, baino adikzioa sortzen dute. Hau, bigarren aldiz gertatu da, azken 8 urteetan, eta gure market share horrek bera egin zuen, oso azkar egin ere. Orain, normaltasunera itzuli gara, urriaren 6an edo, berriro ere, 5-tik gora hortxe gabiltza. 5-tik 6 bitartean, Beraz, normaltasunera itzuli gara, baina ez dakigu benetan zer gertatu den, oraindik ere hori ikertzen saiatzen ari gara. Ikusten duzue zenbakiak hor aldaketak izan dituztela baita ere, eta, egunen batean, merkatuko lider ere izan da. Beste argitalpen baten kasuan ikusten dugu hor ere aldaketak nozitu zituztela, baino ez guk bezain beste. Beraz hor badago erronka bat, Facebooken egotea, baina kontuan izan behar dugu, menpekotasun bat sortzen dela hor Facebookiko. Asteburuan prestatu dute gardenki hau, eta bertan ikusten dira, aipatu ditudan bi kontu. Alde batetik nola tokian tokikoan zentratzen garen, eta baita Facebooken kasua, Facebooken garrantzia. Zer gertatu da asteburuan bertan? Belgikan kasu bat sortu da, hilketa batzuk egin ziren, gertatu ziren 80ko hamarkadan, beraien etxeetan sartu ziren, eta asteburuan horrelako evidentzia berriak sortu ziren, datu berriak sortu ziren, hilzorian zegoenean anaiari zerbait esan ziolako. Eta
members of the special forces of the police badirudi poliziako poliziako kidere bazirela, kaso ikertzen ari zirenak eta bar, horren inguruan artikuluak sortu ziren, hor ikusten duzue betaurreko dun gizon horrek egin omen zuen hori buruz. Easy Insights ezagutzen duzue? Goienako ezaparte. Easy Insights programa bada, eta Facebooketik ateratako informazioa jasotzen du. Nire kasuan, programatu egin nuen, gaiari buruzko edozein albiste aurkitzeko. Eta gertatzen diren momentuan jasotzen dut informazio hori Facebooketik. Kasu honetan, adibidez, joan den larunbat arratsean, futbolari buruzko informazioa ikusi genuen, esaten dit hor adibidez, minutuko 4 erreakzio sortzen ari zela informazio hori. Orgoian adibidez, Dancing with Stars estiloko programa bat egon zela. Alegia, larun bat arratsean ikusiko zenituzken moduko albisteak, lehen aipatu dudan banda horri buruzko edo gaizkile horiei buruzkoa. Baina gaueko 10 zerbait gertatu zen gure probintzian, hiriburuan, su bat piztu zen Philipsen lantokizarrean. Duela 20 urte itxi zen lantoki hori, eta, desegin, ondatu egin zen eraikin hori. Eta, hasieran jende hasi zen esaten, ze pena nik hor lan egin nuen, edo amak lan egin zuen, edo. Eta gero jendea galdezka hasi zen. Baina, ez altziren hor zerbait biltegiratzen ari, gabonetarako prestatzen zituzten merkatuetarako eta bar, edo gero jendeak esan zuen, baino behar bada, hori oso arriskutsua izango da, inguruan bizi garen ontzat, eta orduan, post bat bidali nuen 10:30, eta hau, pantailazo hau jaso nuenean, ikusi nuen hori bihurtua zela uneko post garrantzitsuena edo erantzun gehien jaso zituena. Esan bezala, hori izan zen Facebooken gaueko 11:00 goizeko ordubietara bitartean, ez? 13,5 erreakzio minutuko jasotzen aritu zen, eta hori larun bat gauerako benetan haundia da, ez? Bada zerbait. Eta horrek gure market sharean eragin egokia, edo eragin ona izan zuen, ze 6,5-era igo baitzan asteburuan. Beraz, irailean Facebook etzegon gure alde, 3,5-era ere jetxi ginelako, eta orain Facebookek gure alde jokatu zuen, eta iritsi ginen 6,5-era. Bostetik 6,5-era pasatzeko larun bat gau batean, horrek esan nahi du 20.000 irakurle gehiago jaso genitula, eta hortik gora. Hor dauzkatzuen datuak. 4% market share, 4,5 230.000 irakurle, beraz hor kopuruak gora egiten du. Beraz ikustagun, ez? Bostetik 6,5-era jisteko, igotzeko, aldean nabarmena izango da. Azken kontu bat aipatu nahi nuke, mugikorren alderdi hori badaukagu gure mugikor bat eta aplikazio bat, Apple Storera edo jo behar duzue hori jasotzeko. Zergatik ari gara aldatzen mugikorren mundura? Xabierrek esan duen bezala, mugikorretara mugitzen ari gara guztirak.
for our website. Gure So you can see webgunearen datuak don't dauzkat. to watch the tablet numbers because tablet is something Tabletak different, depends, oso whether you have, ezberdinak like, a 7-inch dira, screen or ez? 10-inch screen. Pantailaren Because tamainaren 7-inch arabera screen is datuak oso mostly ezberdinak dira, a ez? mobile site that you get to Zazpi see. If you oinekoak get the gehienetan bigger screen, it's mostly mugikorretara desktop version. So eramango those numbers are zaitu too mixed eta together. It's handiagoan hard ba to mai gaineko bertsiora eta bar. Beraz, But horiek aparte if you just utziko look at the ditugu. numbers for Baina, the desktop and the smartphone, mai gaineko in May datuak edo 2016, smartphoneenak we reached, average ikusten of baldin baditugu, 2016ko maiatzean mai gainekoetan ia 93 geneuzkan eta smartphoneak 53.000 eta aurtengo abuztuan beriz, 15 hilabete geroago, beraz, horre joera aldatu egin zen. Mai gainekoan 62.000 zan datua eta smartphoneak erabilez 89.000 baino gehiago. Maiatza, maiatzako data hori hartu dut eta abuztukoak. Ze ez zegoen horrela gertakari nabarmenik garai horietan. Hor ikusten duzue, beraz, aldaketa zen mailatakoa izan den eta horrek bere horretan darrai. Rihannaren ikuskizun bat egon zen, larun bat gau batean, uste dute gaueko 11etan hasi bertzuela, eta etzen agertu 12 arte edo eta bukatu zuen gainera esperotakoa baino 20 minutu lehenago. Eta nik artikulu bat idatzi nuen, eta hori Facebooken ibili izan. Eta gehienak 177 mobiletatik jaso zen. Beraz, ikusten duzue, badirela edukiak benetan mobiletarako pentsatua daudutela, mugikorretarako pentsatua daudena, gazteentzako, eta bar, naiz eta gaur egun ere, 50 urteko jendeak instalatzen duen gure aplikazioa. Zergatik konbentzitu nahi dugu mugikorrean instalatzera gure aplikazioa? Jendeari buruzko informazioa jaso dezakegulako aplikaziotik. Pribatutasun arauak kontuan izaten ditugu, nola ez, beraz ez larritu. Baina gu saiatzen gara zerbitzu bat eskaintzen gure irakurle, eta horregatik ditugu beraien datuak. Gure webgunearen mugikor bertsioa daukazue hor, hor istripu bat ikusten da, bi autobusen artean, eta notifikazio bat bidaltzen dugu, eta hori aplikaziotik bakarrik egin dezakegu, ez? Eta jendeari abisatzen diogu, begira, istripu handi hori gertatu da. Jendeak gure aplikazioa instalatzen du, eta galdetzen diogu, instalatuta daukazu bai, eta zenbatetan erabiltzen duzu egunean, ez da zenbat aldiz zabaltzen duzu egunean 20, 30, bueno, guk jun behar dugu jendearen gana, ez diozu berari galdetu behar. Guk atera behar dugu haien bila. Atzo datu batzuk eman dituen, ez da? Badago korrelazio bat notifikazio hoien eta market sharearen artean. Egunero saiatzen gara 25.000 lagun lortzen, 2-3 notifikazio bialiko ditugu egunean, eta horrela market sharea lortuko dugu. Bidaltzen ez baldin baditugu, ikusten dugu aplikazioaren datuek bera egiten dutela. Orduan, galdezka hasi nintzen. Baina jendeak saldu aplikazioak kenduko notifikazio gehiegi bidaltzen badiogu, eta badirudi ezetz. Ze badirudi kopuruek gora egiten jarraitzen dutela.
bizpahiru notifikazio bialtzen baditugu ere, jendea, bueno, behar bada hasieran bai, kexu agertuko zen, baina gero ohitu egin zen, eta besterik gabe klik egiten dute, eta albiste hori zuzenean jasotzen dute. Notifikazio horietatik abiatuta, jendearen gana zuzenean jo nahi dugu eta ikusi nahi dugu ze interes dauzkaten, ze zaletasun dauzkate. Joan den hilean adibidez, kirolen inguruko notifikazioak bidaltzen hasi ginen. Eta beraz, aplikazioa instalatzen baldin baduzu, eta zaten baldin baduzu, jaso nahi ditut horrelako albisteak, baina adibidez ez kiroletakoak. Edo alderantziz, bakarrik kiroletakoak jaso nahi ditut, eta bat. Bestelako garapenak ere egin nahi ditugu, adibidez kirol albistea jasotzean, baina eskualdearen araberakoak, jende hori bizi den eskualdearen arabera, edo lanean ari diren inguru horietakoa. Baina hor kontua da, non kokatuko genuke albiste hori, bizi garen lekuari begira edo lan egiten dudan inguruari begira. Bueno, bietara ez da, ze leku batean bizi naiz ni, baina beste leku batean lan egiten dut. Orduan zerbait gertatzen baldin bada jakin nahi dut ez batetik bestera joan behar dudalako. Beraz hor badago eztabaida puntu bat, ez? Notifikazio horiek zeri buruzkoak izango dira, edo nori, ze lekuri buruzkoak izango dira, bizi naizen edo lan egiten dudan lekuari buruz. Beraz, hor aukera batzuk egin behar dira. Teknologia badago, baina aukera batzuk egin behar dira. Mugikorren sistemari buruz zerbait esan nahi nuke. Manager aparteko bat daukagu mugikorretarako. Hor ikusten duzue orrialde nagusia, hor artikulu handi bat ikusten duzue, edo nagusia ikusten duzue, hasieran ikusi duzuena, eta gero txikiago, beste bi txikiago eskuin aldera. Hori eskuz egiten dugu, alegia, pertsona bat daukagu, egunean 8 orduz lan egiten duena, eta gero urrengoak beste ordutan gauza bera egiten du, eta homepage hori edo horri nagusi hori kudeatzen du, ikusten du ze artikulu jarri behar diran, zeintzuk kendu daitezken, eta bar. Beraz, egun osoko lana da hori. Mugikorretarako bertsioak horri jarraitzen dio. Beraz, hor daukagu artikulu nagusia, gero beste biak, eta esan bezala, mugikorretarako bertsioa berdin-berdina da. Baina gaur egun, lehen esan dudan bezala, mugikorren atalera jotzen du. Belgikan atzaldeko 6-etatik 9-etara, barkatu goizean, 6-etatik 9-etara dijoa eta gauza bera arratsean. Eta orduan smartphoneak erabiliko dituzte, baina 9-etatik 5-etara mahai gainekoaren aurrean egongo dira, adibidez atxeden hartzen dutenean, edo dena delakoa, ordenagailura joko dute eta beraz webgunera joko dute. Atzo esperimentu bat egin genuen Goienakoekin eta ikusi genuen atxaldeko 4-etan, 5-etan, edo uste dut 45% ordenagailu aurrean zeudela, ordenagailu erabiltzen ari ziren eta gainerakoak ari zirela ordenagailu erabiltzen. Eta esanien, itxointzazue, ordu bete edo 2 ordu eta ikusiko duzue hortze aldaketa egongo den, ez? Mobilaren kopura 75 igoko da eta ordenagailuetakoak 25. Beraz, ezin dugu hori alde batera utzi, ordenagailuen erabilera webguneko bertsioa. Beraz, hori oso garrantzitsua da kontuan izatea. Saiatzen ari naiz jendea konbentzitzen bestelako sistema batera aldaketa egin dezaten. Jendea etxean dagoenean edo lanean dagoenean, nire ideia honako hau izango litzateke zehatz mehatz. Sistema bat eskaini behar dugu, mugikorretako orrialdea 6-etatik 9-etara
goizean eta 5:00 8:00 edo gauerdiraino. Eta une hoietan mugikorretako bertsioak lioke ordenagailuetakoeri jarraitu beharko, alderantziz baizik. Beraz, ordutegi ezberdinetan batak besteri jarraituko lioke, baino ez beti norabide berean. Kasu batzuetan bertsio mugikorrak ordenagailukoari jarraituko dio eta beste batzuetan alderantziz. Horretan ari gara, sistema aldaketa horretan ari gara lanean. Bi homepage, bi orrialde nagusi kudea ditzakegu, baina arrazoi praktikoak medio, ez dago hainbeste jende horretan lanean ari dena. Bueno, guk horrela lan egiten dugu, oraingoz, ez da, mugikorrak ordenagailukoari jarraitzen dio egun osoan. Beste erronka bat, infografiak dauzkagu hemen berriz ere. Alegia, nola lortu albisteak webgunera ekartzea. Ez bakarrik Facebookera, baita webgunera ere. Gaur egungo artikuluei erreparatzen baldin badiegu, ikusten dugu hedabide askotan saiatzen ari direla online irakurtzagatikan ordaintzera. Saiatzen ari gara izena eman dezaten erregistra daitezen, gure albisteak jaso ditzaten, eta gero artikulu horiek web online eramatera, ez dakit zerbait erantziz, argazkiak erantziz edo bideoak erantziz, baina ikusten duzue hedabide gehienetan ordaindutako eduki hori oso antzekoa dela paperekoarekin edo egunkarikoarekin alderatuta. Beraz, gu saiatzen ari gara egokitzen, aldatzen. Eta beraz, artikulu luzeak eskaini beharrean, infografia eskaintzen saiatzen gara, eta horiek Facebookera eraman daitezke, eta bide horretatik gazteak erakartzeko esperantza daukagu. Bukatzeko, komunitatea eduki badaukagu, ez? Gugana jotzen du jendeak, baina saiatu behar dugu, 18-30 urte bitarteko horiek gurekin gera daitezen, eta behar bada diru daukatenean, artikulu horiengatik ordaindu dezaten eta infografia horiek eskuratzeko. Eta gero gure lana izango da gure sistemak egokitzea, hain zuzen ere beraiek edo erabiltzaileek nahi dituzten gauza horiek hartzeko. Oraintxe mugikorra dira, ikusiko dugu zer gertatuko den aurrerantzean, eta horixe zen. Eskerrik asko. Norbaitek galderarik balima dauka Filipentzat euskaraz egin ditzala, itzuliko zaizkio edo inglesez eta itzuliko zaizkio. Bai, entzuten da? Bai. Eskerrik asko, Filip. Neri kuriositatea deitu dut moderatzaileen kontuak. Aipatu dozu 500 artikuloen inguru jasotzen dozuela egunero, herritarrek eta sortutakoak, eta badauzkatzuela moderatzaileak artikulu horreik berridatzi eta aukeratzeko zein dagoen publikatzeko moduan eta zein ez? Nahi nuke jakin 500 horietatik zenbat publikatzen diezen eta ia badauzkatzuen irizpide zehatzik erabakitzeko non dagoen langa, ez? Edo zer dagoen publikatzeko moduan, zer ez dinot izan daitekelako eztabaidagarria, ez? Zeren arabera dagoen gauza bat publikatzeko moduan eta zeren arabera ez dagoen. Eskerrik asko. Sorry, I can't hear you. No?
It's on, yeah, no, it's on. Okay, so which articles are published and which not? Bai, zeintzuk argitaratzen ditugu eta zeintzuk ez, beraz. 5 edo 6 lagunek lan egiten du horretan. We have not a system for it. Sistema moduko badaukagu. Bada jendea artikuloa bialtzen duena eta guk badakigu fidagarriagoa direla beste batzuk baino 5 urte eramatzagu lan hori egiten eta azkenean badakizu gutxi gora bera nork bialtzen dizkigun argazkiak, artikuluak, testu onak eta bar. Beraz, ez dago sistema bat, ez daukagu sistema bat, baina sail horretan lan egiten duen jendea ez da besterik gabe eskolatik datorren jendea eta zuzenketa batzuk egiten dituztenak. Ez, benetan eskarmentu handiko jendea da. Zuzentzaileak barkatu. Atzo nola deitu zenieten? Korrektores, bai, zuzentzaileak. Beraz, zuzentzaileak izan ziren, gugana etorri horretikan, ez? Behar bada 10-15 urtean zehar egunkari batean, eta beraz eskarmentu handia zaukaten. Eta beraz, zuzenketa hori edo egokitze horiek egin dituzte beste inguru batzuetan. Eta eskarmentu duen jende hori da hain zuzen ere artikulak aukeratuko dituztenak eta zuzenduko dituztenak. Bestalde, arduradun bat ere badauka talde horrek, ez da? Egun osoko lana da, lanaldi osoa da, esan bezala. Ez dago sistema bat, gora berak ere izan dira, hori aitortu beharra daukagu, eta orain ere informazio saioak antolatzen ditugu. Ez hain beste zer egin behar duzun edo egin behar ez duzun esateko, ez, badibidez film bat edo argazki bat ateratzerakoan, saiatu behar duzu, bizkarra erakusten ari ez den norbait, bizkarra erakusten ari den norbait agertu ez adin, eta horrela funtzionatu dugu orain arte. Lan handia da, sail horretan lan egiten duten horientzat, ez? Goizeko 9:00 hasi eta behar bada atxaldeko 7:00 arte, bai? Entzuten da? Bai. Zuek, hiperlokaltasunaren lantzen duzuen terminotan, ze dimentsio hartzen duzu, zein mailataraino jaisten zeate? Hiperlokal hori, zein mailatan definitzen duzu? Geografikoki edo zearenak? Yeah. So the idea of hyperlocal was hiperlokalitatearen kontu hori honakoa da. Gure hirietan jasotzen diren albisteak etortzen zaizkigu, istripuak edo pobreziaren inguruko datuak edo politika kontuak eta bar. Une jakin batean ikusi genuen bazegola bestelako informazioa, alegia herritar kazetarien aldetik iristen zirenak, auzoetan gertatzen diren gaien inguruan. Gure produktu honen izena, hiperlokal horren izena, itzulita izango litzateke hain zuzen ere, auzoko kazeta edo auzoka egunkaria. Importantea da zer gertatzen ari den zure kalean. Ez bakarrikan udaletik datorren politika. Zer gertatzen ari da adibidez ez dakit futbol taldean, ez dakit edo gau berezi bat, edo ospakizun berezi bat, edo gazte mugimenduetan gertatzen ari diren gauzak. Beraz, ideia zein da, benetan irakurleen kaleetara joatea, auzoetara joatea, eta hor sakontzea. Bizitza sozialean, horixe da gure ideia, hyperlocal deritzon horri dagokionez. Eta gauza divertigarriak ere bai, ez da? Badago hor eztabaida bat, kazetaritzak eraikitzailea izan behar duen, eta bar, bai,
horretarako bidean ere lan egiten dugu eta bueno, divertigarri diren gauzen berri ere ematen dugu. But you do go in that dimension? Baina dimentsio horretara jotzen duzue, komunitatearekin batera lan eginez, maila profesionalean eta komunitate mailan, bai, kaleko maila hori buruz hitz egiten duzunean, zer gertatzen da, kazetari moduan maila horretan joaten zara, edo hori bertako uzten diezu? Ez kazetari ez ari gara. Guk ez daukagu bizpahiru kazetari iriko, ez gehienez bat edo 5-6 iritako albistea jaso behar ditu idazkari horrek. Beraz, une honetan prozesua zein da, profesionalen sare bat badaukagu, baina bertakoen informazio hori jasotzen dugu, beraiek dira informazio hori helarazten digutenak. Eta oso interesgarria iruditzen zaigu, ikerkuntza lan bat egitea. Oso interesgarri jotzen baldin badugu, orduan profesionalak helduko dio horri, eta hori landuko du, ez, herritarrek bialitako horren gainean lanen hasiko dara. Hyperlocal albiste horiek gero lokal mailara joan daitezke baita ere, eta zergatik ez, maila altuagorako ere. Albiste nazionalek, beste leku bat daukate, profesionalek eramaten dute oraingoz. Bueno, nik voluntarioen inguruko galdera bat eginen izun. Okerrez baldin managoi 500.000 edo artikulu jasotzen dituzte, edo 500 artikulu jasotzen dituzte egunero. Eta aipatu duzu, beraiek, beraintzako nahikoa dela beren artikuluak publikatuak egotearekin, ez dakita iziten jarri. If you can translate. Bai, hasiko naiz berriz negozu. Aipatzen zenuen, voluntarioen fideltasuna, egunero 500 artikulu inguru jasotzen dituzuela, eta nahiko omen da, artikulu horiek publikatuak ikustearekin, edo beraintzako aipatzen zenuen nahikoa zala hori, horrekin ja gustora sentitzen ziala. Ez dakit, aurrera begira, saiatzen zeaten edo modu batera edo bestera zaintzen zuen voluntario horiek edo, ze baliteke igual denborarekin, azkenean beren denbora librea erabiltzen dute horrelako lanak egiteko, igual aspertzea edo nekatzea artikuluak bidaltzen. Ez dakit zaintzen dituzuen voluntario horiek, ez? Okay, yeah. So it's not that we do something special. Ez dugu ezer berezirik egiten, une honetan ez, baina saiatu gara nolabaiteko formakuntza saioak egiten Hyperlocal proiektu horretarako. Adibidez, badaukagu enpresa bat, kazetaritza eskola handiana da gure hirian, eta haiekin batera lan egiten dugu. Bueno, aditu bati eskatu genion futbol partiden inguruan informatzeko eta bar. Aukera ematen diegu kazetari izateko, beste kazetari adituen superbisioarekin, nola ez. Aurten, lehen aldiz,
in Sint-Truiden, so one of the cities. Hirietako batean albiste gune bat sortu genuen, eta bertaratu zirenak izan ziren kazetaritza eskolako bigarren ikasturteko gazteak, eta hiriari buruzko albisteak besterik ez zituzten sortu denbora batean, 2 astetan. Filma sortu zituzten, elkarrizketak egin zituzten bertako politikariekin, ez dakit bestelako zirkulazioari buruzko albisteak eman zituzten, maila hiperlokalean beraz, eta kazetari profesional bat gutxienez ikasle horiekin batera jarri genuen, ikasle edo profesional ez ziren beste horiekin, eta beti supervisio bat egon zen. Beraz, edukia sortu zuten eta gu moderatu egin genuen edo errebisatu egin genuen. Hori da lan egiteko modua. Herritar kazetari horietako asko adineko jendea da, denbora daukate, ez da, 65 urteko jendea izan daiteke, denbora daukalako hori egiteko. Orain, Belgikan 65 urtera arte lan egin behar da, beraz ez dauka denborarik artikuluak idazteko. Horregatik saiatzen gara gazteak konbentzitzen lan hori egin dezaten, edo zeregin hori dezaten. Naiz esaten ari danak konbentzitzea lortzen dugula, alegia kazetaritza ikasle guztiak hau egin dezaten. Naiz eta zenbakiek gora egin duten, 7.000-tik 16.000-tik gora, beraz funtzionatzen ari da. Behar bada etorkizunean bestelako modu batera lortu beharko dugu konbentzitzea, baina azken 5 urteotan ez da arazorik egon haiek konbentzitzeko. Konforme? Bai, lehen, aipatu duzu hiriko kazetari bat, aipatu duzu momentu batean, eta hiria aipatzen duzu etengabe, eta hiriaz hitz egiten duzunean edo hiriko kazetari bat esaten duzunean, zenbat pertsonako, zenbat biztanleko hiriaz ari zara, edo zenbat biztanleko dago kazetari bat, edo hori dena. It's not like we have big cities. Ez gureak ez dira hiri handiak. The biggest ones are Hasselt and Genk. Bi dira nagusiak, Hasselt batez ere hori baita hiriburua, eta bertara migratzaile asko etorri ziren 70 hamarraldietan. 70.000 biztanle dauzkagu eta 50.000 bigarren hirian. Ratioa ez dut esango 10.000 biztanleko kazetari bat daukagula, baina lehenago hiri bakoitzak zaukan bere korrespontsala, bere kazetaria, baina jende hori desagertzen joan da eta beste norbait jarraitu zuen hori egiten. Beraz, pertsona batek izan ditzake 10.000 irakurle, baina inguruko hiri batean ere haren beharra daukagu, hor 5.000 irakurle dauzkagu. Beraz, ez daukagu ratio bat edo ez dakigu zenbat kazetari daukagu hainbeste jenderako, baina esan dezagun hiri handi bakoitzean 20.000-tik aurrera badaukagula korresponsal bat, eta txikiagoetan 20.000-tik berakoetan korrespontsal bat izango dute, adibidez, nire hirikoak beste 2 hiru kubrituko ditu. Eta nire hirian 15.000 lagun bizi gara, baina beste bizpahiru hartu beharko ditu, 4.000, 5.000, 6.000 lagun bizi dien beste hiriak. Ez dago kuotarik, ez dago ratiorik. Bai,
ez dakit, aurreko galderiakin eta jarraituta, eta jakin nahiko neuke zuen edukisa jasotzen dozuen horren perfila zein dan. Hau da, adina, alde batetik adina, edo dan kazetari ikasleak dien, kazetari hoia dien, zelakoa dan, edo erakunde edo elkarte batzuetan dabilen jendia dan, edo jende arrunta, herritar soilak dien, batetik hori. Eta gero bestetik, ez dakit, zela zaintzen dituzuen, informante horrek. Zer eskintzen dutza zuen, ez dakit, esate baterako euren edukisa, zuenera bialdu biharrian, Facebookera ez bialtzeko, ero, sare sozialen bitxartez ez partekatzeko. Zein da klabia, zuen arrakastaren klabe hori? At first, some of the people who do that have a journalistic background. Bai, gure informazioetako batzuk bai izan dira lehenago kazetariak edo argazkilari ohiak izan daitezke, baina guk ez dugu haiengana jotzen horregatik, ez modu espantaneoan lan egiten dugu beraientzat. Erretiroa hartu eta gero askok ez digute zertxo ere bidaltzen, beraz profil hori, ez daukagu profil jakin bat. Behar bada, gehigarriei erreparatzen badiezu, behar bada orrialde batean argazki asko ikusiko dituzu ziurrenik, artikula bidali duen pertsona horrek, edo pertsona hori argazkilaria izan zelako edo ala dalako hobi moduan argazkilaritza duela gusteko. Bigarren partea berriro galdetzen baldin badiazu mesedez? Bai, kontu izango litzake zela fidelizatzen dituzun horrek, ez? Eta edukisa zuei bialdu biharrian, beste sare sozial batzuen bitxartez partekatu biharrian, zuei bialdu. Bialtzia zela lortzen duzuen. I don't know if you have the pages like we had. Ez dakit orrialdeak hor dauzkatzuen, 2014an bagenitun inguru ezberdinetako kazetak ezta, hiri ezberdinetakoak, hasieran eskualdeka funtzionatzen duten, eta gero maila lokalagora etorri ziren, hiperlokal bihurtu arte. Baina urtebete ondoren, gu kazetoriok erabili genituen orrialde horiek gure hiriko edo auzoetako informazio emateko. Baina, Facebook orrialdeak erabiltzen genituen, ze jendeak Facebookera eramaten ditu edukiak ezta, esaten dute adibidez, parkera joan naiz eta ikusi dugu txakurri pozoina jarri dietela eta bar. Horrelako orrialdeak kokatu genituen eta pertsona horiekin harremanetan jarri ginen. Eta hortik abiatuta profesionalak bukatuko zuen. Orrialde horiek arrakasta handia daukate, eta horrelako ila lehiaketa moduko zerbait sortu zen. Baina zabor asko ere badago Facebooken. Barkaitza. Egunero ikusten ditut albisteak nun jendeak jatetxe buruz hitz egiten duen adibidez, eta gero horri ondo erreparatzen badiozu, hori ondo azartzen baldin baduzu, ez da benetan gertatzen ari dena. Beraz, badirudi orrialde horiek bihurtzen direla bakarrikan kexu agertzeko orrialdeak, eta horretik azkenean jendeak ez ditu begiratzen. Badibidez, nire
hiriko orrialdera jotzen baldin baduzu, bueno, nik oraindikan jarraitzen dut, baina gauza bera jasotzen dut beti beraz eta begira, jatetxe horretara jo nintzen eta ordu bete itxoin izan behar nuen, eta bar. Horrelako edukiak jasotzen jarraitzen dugu. Orain dela 3 urte, behar bada informazio egokia egongo zen hor, norbaitek esango zuen Halloween bidaia bat antolatuko dut, eta hor bat zegoen kompetentzia bat, gurekin lehia bat bazegoen, ezta? Baina gaur egun, jendeak utzi egin dio hori egiteari Facebooken, ez? Horrelako informazio interesgarria jartzeari utzi dio jendeak Facebooken, ez dakiz zergatik, ez? Badirudi azken urteotan fake albistea besterik ez ditugula, gezurrezko albistea besterik ez ditugula jasotzen. Orduan, badirudi, guri iristen zeguna batzutan, hori dela ez, alegia zuek esan duzuen hori, ez da egia izango zen, Facebooken beste zerbait entzun dut, ikusi dut. Atzo, Facebook horri batera jo nuen, futbol talde batekoa, eta bertan esaten zen, norbait lesionatu egin zela, aspaldiko jokalari bat, eta erabaki zuela bertako taldearekin hasi zela, eta jendeak esan zuen, bai, nik ikusi nuen joan den astean jokoan, eta hasi nintzen hori aztertzen, eta ez zen egia, ez da? Bueno, interesgarria litzateke egia izan bezan, baina ez zen egia. Beraz, Facebooken zegon, eta jendea esaten hori izan, bai, benetan ikusi dut, nik jokolari hori, eta bar, baina esan bezala, aztertu genuenean, ez zen egia. Eta hori gertatzen denean, eta behin baino gehiotan gertatzen baldin bada, jendeak utzi egiten dio Facebook horri horiek ikusteari. Beraz, ez dut esango horri horiek berriro biziberrituko ez direnik, baino esango nuke horien aldean gurea nahiko sendo dagoela, ez dakit horrekin erantzuten dudan.